Grabatzen ari garen honetan, arratsaldeko 7:28 direnean, jakak eta martijak eta peñak eta rezustak, Masters CaixaBank torneoari dagokion bigarren jardunaldiko hirugarren partida jokatu dute Laudioko areta pilotalekuan, garaipena peña bigarrena eta rezustarentzat izan da 22 eta 14 emaitzarekin, eta horren ondorioz txapelketan lehen puntua eskuratu dute peña bigarrenak eta rezustak. Aurrekariei dagokienez, lehengoan jakak eta martijak Altuna eta Imazen aurka jokatu zuten Barakaldoko Barakaldes pilotalekuan, eta bertan 22 eta 21 galtzea egokitu zitzaien. Jakari eta martijari aldiz, peñak eta rezustak Urrestian jokatu zuten Ezkurdia eta Mari Ezkurrenaren aurka, eta hauei ere esan dugun bezala galtzea egokitu zitzaien 22 eta 18ko emaitzarekin kasu honetan. Beraz, gaurko partida oso garrantzitsua zen bikoteentzat, funtsezko puntua zuten zuzeneko sailkapen hori lortzeko eta playoffak saiesteko, eta hori gaurkoan peña bigarrenak eta rezustak lortu dute. Partidaren analisiari dagokionez, zer esan? Alde batetik, partida hasiera oso berdindua joan da, jaka errematean bikain ikusi dugu, oso fin, asmatzen, galtzen ere, baina grazia handiarekin galdutako pilotak izan dira partida hasiera horretan jakak galdu dituenak, baina peña ere ikusten zen jokatzeko zegoela, eta bi atzelariek berme handia erakutsi dute beste behin ere. Alde batetik martijak gaurkoan uste dut pilota bakarra galdu duela, eta Beñat Rezustak ere bi pilota galdu ditu, baina kontu sekulako partida egin du, eta bi aurrelariek partida hasiera horretan partidaren pisu guztia euren gain hartu dute, eta errematearen bila joan dira, kontziente dira errematean asmatzen duten pilotariak direla, eta horren ondorioz erabat errematearen bila joan dira. Esan behar da, pilotek ere utzi dutela aurrelariek errematean sartzeko aukera edukitzea gaurko honetan Laudioko areta pilotalekuan, eta horrek partida hasieran eragina izan du. Zazpina arte joan da partida oso berdinduta, etzen ikusten inor baino gehiago zenik, bai jaka eta bai peña asmatzen eta pilota urri batzuk galtzen, baina urri batzuk besterik ez. Jakak hor partida hasieran pare bat txapa edo joditu errematean, tanto izango lirakeena gainean balira, eta peñak egia da beste bi pilota nahiko garbi galdu dituela, baina kontua kontu zazpinara arte partida oso orekatua joan da, baina zazpinakotikan aurrera Jonander Peñak eman duen erakustaldia ikusgarria izan da, baina ikusgarria esaten denean, ikusgarria. Beñat Rezusta erabat atzealdea dominatzen hasi da, eta Julen Martijari bizkarran nabarmen erakutsi dio bigarren zati horretan, eta Peñak zuen aukera bakoitza bikain baliatu du, txokoan batez ere erremate ikusgarriak egin ditu txaparen gainean, eta erabat esan bezala Rezustaren nagusitasun horrek jaka jokoz kanpo utzi du, eta 15 eta 8 arte joan dira, eta hortikan aurrera ja erabat nagusi izan dira. Pentsatzen genuen behar bada partida aldatu zitekela ez, baina jakak eta martijak tanto batzuk gehiago egin zitzaketela, eta alaxe izan da. Gero hor partidaren ondarrean edo pixka bat nik uste Peña eta Rezusta ere erlaxatu egin direla nahi gabe ez, nahi gabeko horrek ematen duena, erlaxatu egin dira pixka bat, eta horren ondorioz jakak eta martijak ere tanto batzuk egin dituzte.
baina orokorrean partidaren ondorioak aterata esan behar da Peñak sekulako partida egin duela, partida ikusgarria egin du Jon Ander Peñak, Beñat Rezustak ere egin du tanto bat ikusgarria, bi tanto egin ditu, baina biak ikusgarriak izan dira, bat nola Zabalean Jaka preso harrapatuta zeukala txokoan egin duen erremate hori ikusgarria izan da, eta bestalde batetik berriz Ormabikoa 6. kuadroan zegoenean, 5. kuadro horretan, ezker horman altuera horretan eman du pilotak, eta gero nola irten den Jakak ez zuen inondik inora espero hori, eta hori izan da Beñat Rezustaren beste tanto ikusgarria. Eta Jakak eta Martijak ezin da esan, gaizki jokatu dutela, egia da, Erik Jaka ja partidaren erdialdean, ja da Peña eta Rezusta erabat nagusi zirenean hor erremate batzuk, txapara eta joan zaizkiola eta ez duela asmatu, baina grazia handiarekin jokatu du Jakak, jokatu ahal izan duenean oso ongi jokatu du, oso arriskutsu dagoela ikusi da, baina bigarren zatian erabat gainetik pasa zaizkie Peña bigarrena eta Rezusta, eta horrezin izan dute ezertxo ere egin Jakak eta Martijak. Eta azkenik esateko Julen Martijak partida oso egokia egin duela, hasieran esan dugun bezala, eta horrek haren meritu gehiago ematen diela Peñak eta Rezustak egin duten partidari. Hauxe beraz gaurkoz esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue Kiroluneako kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.